gure esku dago, eta Bia Katalana, eta Ezkerra Abertzalea, eta denak lemezela zurrumbi hortan, lokaziotan sartuz ez da, helburu jakin batekin ez da. Eta Euskal Herritik hori ohituta gaude hori ala dala aitzea, egia esan hori guk ikusi gendunen harridura ikaragarri ematen dik gobernu batek, Espainiako gobernuk guk egiten deun, herritarrak egiten egian, zera dinamika bat, zera horrela informe polizial bat egin eta norabide horrekin zera eragiteko norabide horrekin zera plazaratzea, erabat, izan harridura. Harridura baino gehiago, ostia, nola posin ez da. Eta askotan ematen dik, bueno, pentsatzen genduan hola izan zitekela, hori normaltzat hartzen diau, eta hortzen dugu bakatxa ez da. Noago aztek, zer dago, herritar talde bat, nun dago delitua, ez? Informe hortan, zein da itxen deun delitu ez da? Gure asmoa gizarte heldu bat sortzen dena da. Zera, erabitzu eskubideak gizarteratzea da, herritar aktibo batzuk sortzea da, ez sortzea, bizitzen sort bagea, bizitzen aktibatzea ez da, hor zer delitu da. Gu ez dago, sarik pentsatzen ez jasotzea, baina delitue, hor ez dago, delituik ez da. Orduan, gure asmoa ez da, hor katrapilatzea, eta zera, bide jartzen dizkuten ez da, lokazitan, hor txer, hanka sartu eta bueltak aitzea ez da. Gure asmoa horik sartu ikia da ez da. Asmoa badako horri erantzuteko ez da, hori ez da egia. Noski Ezker Abertzaleko jendea badaola, eta baita ere PNV-koa, eta baita ere beste alderdi batzutako, eta baita ere EA-kok, eta RAR-arrekok, eta Alternatibakok, eta PSOE-kok ebai, noski daudela. Zein da informe horren helburue, zein da ikizaten degena, zera nahi izatea alderdi batekin ezera sinalizatzea. Ba bueno, ba errezelok dituela alde batetik, eta beste batzuk, ba, etzai interesatzen, horrelako egitasmo bat, etzai interesatzen, gizarten horrelako uolde bat, horrelako indarro bat sortzea ez da. Bueno, inoketzen gure esan, hau erraz ezango zanek, bak, baina gu gure burunga sinisten dugu, gu gure herritarrengan sinisten dugu, herritarrengan sinisten dugu, eta bak iuzten bateko gaitasuna izan dugu. Eta ematik un pausoan arabera, ikusiko dugu ez da.